Iberrola di eta konpainia energetiko handiei bere izenez deitzera etorri gara gaur Lapurrak. Lapur hutsak dira. Bai, ia bi hamarkada daramatzate argindarraren faktura etengabe igotzen. Azken aldian 130%-aren igoera pairatu dugu. Lapur hutsak dira. Jakin badakite orain momentu hauetan ez duzun momentuak pairatzen ari garela eta momentu honetan Euskal Herrian 185.000 pertsona pobrezia energetikoan bizi direla. Jakin badakigu, iaz, 2.600 milioi euroko irabaziak izan zituela hemen atzean dagoen enpresa honek. Eta badakigu, nola egiten duten, sistemako alderdi eta politikari asko ate giragatorien bitartez euren kontseiluetan sartzen dira. Azkenean, mafiaren jokabidea egiten duten. Eta esan behar dugu, irabazi horiekin ez gaudela pres guk euren krisia ordaintzeko. Irabazi horiekin uste dugu olako enpresek ordaindu behar dutela krisia. Kapitalak ordaindu behar duela krisia. Eta uste dugu badela momentua administraziotik eskua sartzeko sektore energetikoan badela momentua oinarrizko ondasuna den argindarra kontrolatzeko eta interbinitzeko. Eta gure eredua argi daukagu. Burujabetza energetikoa behar dugu, baina burujabetza energetikoa izateko lehenik burujabetza politikoa behar dugu. Gure eredua argi dago, behar ditugu enpresa publikoak ekoizteko eta banatzeko energia etxe guztietara. Bermatzeko etxe guztietan bizi baldintza duinak daudela. Eta hortaz, bidea argi daukagu, jada esperientzia hori gobernu lokal batzuek jarri dute martxan. Eta jada kooperatiba, kontsumitzaileen kooperatiba batzuk ere bai, bidea egin dute. Eta uste dugu, ez da izango erresa. Olako aldaketa estrukturalak ez dira erresa. Ondo antratuta, borrokatzen eta alternatiba argi izan da, lortuko dugu.